Espainiarrak bigarren transizio bat jorratu behar duela, zuzen ere lehen transizioan pendent geratu zitzaizkion bi kuestioak jorratzeko. Hain zuzen ere lurralde eredua eta estatu eredua. Zentzu horretan, Izquierda Unida Los Verdes ezkerantzatik apustu egiten dugun Errepublika Federal Plurinazionalaren alde, ulertzen dugulako hori baitala eredurik onena, bermatzeko lurraldeen arteko elkartasuna, bermatzeko demokrazia, ulertzen baitugu hori egiteko modu bakarra dela lurraldei eskubidea ematea, erabakitzeko zonolako eredua izan nahi duten eta federazio horren parte izan nahi duten ala ez. Eta estatu ereduari dagokionez, guk noski errepublikaren aldeko aposta egiten dugu, ulertzen baitugu gaur egun monarkia erabat zaharkituta dagoela, erabat matxista den instituzioa dela eta frogatu izan den bezala baita korruptoa den instituzio bat, beraz zentzu horretan baita ere exigentzi bat egin nahi dugu korruptoaren aurkako fiskaliari, Iñaki Urdangarin inputatu dezan bere enpresako beste 3 bazkideak bezalaze eta tratatu dezan Iñaki Urdangarin beste dozein militar bezala, naiz eta erregearen familia bezala. Vale? Sí. Bueno,